Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Arratsaldeon, Iruñeko harresietan gaude. Gaur sol kriadorekin geratu gara. 6 urtetako bidaia luze batetik bueltatu berri dena. Hemengo molde guztiekin apurtu nahi zuen solek. Eta horrek kriston bidaia batean murgiltzera eraman zion. Zer eta nola egin zuen, oraintxe kontatuko digu. Bueno, kaixo, Sol? Kaixo. Zer modu zaude? Oso ongi. Ondo. Oso pozik. Hemen gaude Iruñan, lasai-lasai, gerizpean. Bai, kriston eguraldi atera da gaur, ez? Eta zu, bueno, oso bidaiaria zara, ezta? Bai, pixka bat. Pixka bat edo asko. Ez bezain beste, gustatuko litzaidake gehiago, baina alden Alden heinean bidaiatzen saiatzen naiz. Egunero. Ibili zara Latinoamerikan, ezta? Bai, Eta orain bueltatu berri zara. bai, duela 7 hilabetez, bai, hemen nago Iruñan finkatuta berriz ere. Zu Iruñakoa zara berez. Bai, bueno, ni nire ama Iruñakoa da, baina ni Perun jaio nintzen. Abitu? Nire aita Perukoa da, eta nire ama joan zen gaztea zenean Iruñetik alde egin zuen Perura, eta geratu zen bertan bizitzen eta familiara ikizuenan ni jaio nintzen. Eta oso txikia nintzela, 3 urterekin berriz itzuli ginen Iruñara bizitzera, eta bueno, bai, hemen bizi izan naiz denbora gehiena. Eta orduan, zu joan zinen Latinoamerikara, han jaino zinelako, edo han zenituelako sustrai batzuk, edo... Bai, berez, bueno, ni txikitatik bidaiatzeko gogo asko nituen, ez? Nik uste, 3 urterekin prozesu migratorio bat bizitzerako momentuan, ja hain txikia moldatu behar izatea beste realitate batetara, beste kultura batetara, beti neukan hori, intriga hori, ez? Gogoak beste lekuetara joateko, jende desberdina ezagutzeko beti, eta moldatzeko erraztasuna ere. Orduan beti egon nintzen mugitzen, leku askotatik, beti neukan egarria lekuak ezagutzeko, ez Latinoamerika bereziki, baizik eta Euskal Herria osoa, jendea, izaerak, tradizioak, eta beti leku guztietan nire tradizioak ere sentitzen nituen, ez? Como akomodatzen nintzen eta hemen gero Espainiatik ere, gero joan nintzen Europatik, baina bai, Latinoamerikara itzuli nahi nintzen, eta pixkat nire karrera amaitzera itxaron nuen, eta hori dena pixkat armatuta neukala edo eroso zegoela, orain abentura Latinoamerikan nire familia ezagutzera edo nire sustraien bila, eta abiatu nintzen plan horretan, ez? Hasiera batetan, bai. Eta lehenengo joan zinen Brasilera, ez? Bai, zeni lehenengo egon nintzen, Bilbon ikasten karrera, gizarte hezkuntza ikasi nuen, eta han joan nintzen seneka batetara, Mallorcara. Abitu. Bai, egon nintzen urte batez. Izan zen lehenengo eskapada, pizka territorioa, lehenengo minipausoa. Eta, Mallorcan nengoela, Brasilko jende asko ezagutu nuen, ez? Besteak beste, kultura askotako jendea, herrialde askotako jendea, eta hor, hasi zen, joango naiz,
Nora, eta hor pentsatu benga, Brasil, lagun bat dut, esan zidana, etorri irla batetara bizitzera, ezakize, bizimodu oso polita, hondartza, eta bueno, beste paisai oso desberdina zen, irla batetara bizitzea Brasil, Rio de Janeiro, Isla Grande ditzen da. Esan benga, bidaia erosi genuen, ni eta Bilboko beste lagun bat, eta abiatu ginen, baina planik ez. Ideia, benga, hilabete pare, 3 hilabete, 4, eta gero benga Latinoamerika osoa ezagutuko dugu. Baina, bueno. Gero aldatu zen plana. Bai. Ze gertatu zen, Brasilera llegatu eta? Brasilera iritsi ginen lehenengo egunen, gu plan oso armatua genuen hasiera batean, nahiz eta nik ez dut askotan berez ondo armatzen da pixka bat, ona iritsi, gero ez dakin ora, hartu genuen hospedaje bat, hostel bat, eta iristerakoan, justo hospedajean nengoela, gu diru batekin joan ginen, baina plana zen bertan lan egitea, edo dirua gastatzen zenerako, ez genekien, egia esan, niri berdin zitzaidan. Kontua zen joatea, eta berriztatzea pixka bat nire bizitza, nire moldeak pixka eta urtzea, pixka kantxatuta nengoen beti zirkulo berean egoteaz, eta gauza berdin, behar nuen besketea berastasun bat, dibertsitatea. Orduan, iritsi nintzen hostel batetara, eta hostel honetan, jendea bazegoen, jende gazte pila bat, Argentinakoa, Txilekoa, herrialde askotakoa. Eta batean, bereiekin izketan, ez zen inor ordaintzen, bere lo egiteko gela batengatik. Denak zeuden lanean. Eta nola lanean, eske hemen oso komuna da, bolondresa egiten duzu. Hostelenean, ez? Bai. Eta han, lo eta jan edo. Bai, horren truke egiten duzu, ez zure estadia errazago eta aurrezten duzu pixkat dirua. Eta, galdetu nion, eta nik ez nekien portugesez hitz bakar bat, baizik eta kaixo agur, eta orduan prestatu nuen, elkarrizketa bat izateko, 3 esaldi, eta lan abilean nago, ezakize, eta hartu ninduten. Orduan hasi nintzen lanean lehenengo egunean, izan zen pixkat impultsoa. Garatu ginen lanean, nire laguna maite mindu zen, hor hospedajean, eta gure bideak bere izi ziren lehenengo lekuan. Izan zen oso arraroa, oso tristea, baina emozio asko, pozik, ze bakoitza bere bidaia eraikitzen hasi zen, ez? Eta orduan ni alde egin nuen bakarrikan, eta hori hasi zen beste motako plan bat nik inoiz imaginatu ez. Claro, bakarrik, ez? Azkenean lagun batekin joan, naiz eta, bakoitzak bere gauza egin, ez? Azkenean hor duzu zure finkotasun hori, ez? Baina apurtzen denean, zalde, bakarrik, ez? Bai, ezakit, momentuan izan zen supera beresgarria izan da, ez? Baina bai beldurrak nituela, baina azkenean hori beldurrak badituzu, alde batera utzi behar dituzu erabat, eta molde guztiak apurtzen direnean beti etorriko da aukera, eta aukera berri hori nire esperientziagatik esango nuke konfidatu behar dela, konfiantza izan behar dugula, ze niri gertatu zaidan guztia oso polita izan da. Beti aukerak onak izan dira, esperientzia txarren bat ere dago, baina ez dauka pixua gauza positiboa ekin alderatzen baduzu. Eta bakarrik hasi nintzen, geratu nintzen 6 hilabetez leku batean, paradisua zela, hondartza bazeren kostaldea, Baiako kostaldea, eta lan egiten nuen hospedaje batetan, lortu nuen lana ere 3 egunetan bertan egoela, ja lana lortu nuen. Lanara lortzeko erraztasun handiak daude Brasilen. Turismo asko dago, jendea ere super irekia da, ni lortu nuen etxea bizitzeko ere, hori, 2 pertsonekin kalean hizketan, ja gonbidatzen ninduten beraien etxeetara. Bai, erraztasunak badira, Eta horrek ere egiten die, beti beraien ateak irekitzea, inorez kanpoan uztea, los balore horiek, familiaren balorea, laguntzearen balorea, ez dakit, beti ematen dizute aukera, zu zaren moduan iristeko, eta zure izaera beraiei aurkezteko, eta beraiei asko miresten dute kanpotarreko edo kanpotarren izaera ezagutzea, eta zure herrialdea ezagutzea, beti galdetuko dizute zertan zabiltzan ongo azara, zein da zure hizkuntza, zeintzuk dira zure ohiturak. Honekin konparatuta, desberdinak garela esango zenuke, zentzu horretan? Nik uste hemen igual hasiera batean itxiagoak garela, bai gara hotzagoak, nahiz eta nik ez duzte hotza garenik ere, baina alderatzen badugu beraien izaera, eski besarkatzen zaituzte,
agurtzeko momentuan, hasiera batetik ja besarka da, eta asko ukitzen zaituzte, beraiek gorputzarekiko daukaten harreman propioa pues oso zakit, asko gustatzen zaie sentir la piel, azala sentitzea, ez? Eta beraien dantzatzea, ez, mugimendua, dantza ere da jentzako komunikazio mota bat, ez? Han ere. Bai, gorputzearen ahozkera edo hizkuntza, espresioak oso garrantzitsuak dira beraien harremanatzeko momentuan, ez? Gestoak pila bat egiten dituzte, soinu asko, bai, musika presente dago beti. Nik iritsi nintzenean hori izan zen, pues, partikularitate bat hor, denbora osoan entzuten nuen musika. Denbora osoan. Eta bai, kaletatik edo etxean edo non? Edo non, etxean nengoela, gainera etxeak pues, oso irekiak dira, ze kriston bera egiten du, orduan beti da, pues, hori, uda da, Brasil, uda egunero, ez? Bai, Bai, orduan, nire asko gustatzen. Bai, hemen gainera egiten duen hotzarekin, pues. Eta orduan beti daude oso alai, beti kalean, jartzen dituzte hormaiak, pizkate, igual hemen bezala hegoaldean, Hegoaldean, ez? Andaluzian edo. Bai, badaukate antza gehiago, ez? Horretan. Eta esan duzu momentu batean, han bizi izan nintzen Bahian paradisuan. Zergatik deskribatzen duzu paradisua moduan? Pues, bueno, uda zen egun osoa. Gero kostaldea badira hondartza urdin kristalinoak, kalmareak, kokoak, baso oiana, frutalak, nik ibili nintzen 3 urtez oinutsik, ideia bat egiteko, ez, pues hori, arropa gutxirekin, eta hainbeste bero egiten duenez, hori, jende guztia joaten da kostaldera, ze, ruralderuntz, bizitza pixkat gogorragoa da, eta kostaldean dago turismo pila bat, orduan da leku bat non bizi asko dagoen, interkulturalitatea ere asko egoten da, handia da, bizitza dago, lana dago, kostaldea beti badu hori janari eta beste motako edariak eta bizitza hondartzan. Ze janari eta edari motak edaten dituzte? Justo zonalde horretan, ze azkenean estatu asko dira Bahian, badaukate Angolako influentzia handi bat, eta Kongokoa ere, Gineakoa ere, baina etorri ziren, baziren puerto esklabistak, ez? Orduan etorri zen Afrikako jende asko, ora finkatu eginda, eta ia eguneko 80 afroa da Brasilen zonalde horretan. Hori, ikusi dezakezu, bereien kultura da indigena eta afroamerikarra mezklatuta ez, sinkretismo hori ematen da beraien kultura erlijioan eta gastronomian. Orduan, ohitura guztiak, plater guztiak, Afrikako mezkla bat daukate, eta erabiltzen dute fruto tropikal pila bat, olio de dende deitzen dena, dela palmarreko frutuaren olioa ateratzen dena, agua de coco, olio de coco, eta horrekin egiten dituzen asketa arrainekin, eta badituzte plater tradizional pila bat, mukeka, akarajea, badira Bahiara joaten bazara, jan behar dituzun platerrak. Eta emakume afrikarrak dira normalean sukaldatzen dituztenak, eta beti portuan, bertan dago berezitasun bat da, badera dena ambulantea, ez? Orduan, badituztu edonon postuak janariarekin, edo zer gauza erosi eta topatu dezakezu kalean, ordu guztietan, gauean, zein goizean, eta hori emakume afrikarrak beraien soineko txuriekin jartzen dira, eta egiten dizkizute plater tipikoak etxean, eskuz eginak, eta oso goxoak. Eta, hori niretzako paradisua zen horrengatik, gero fruta tropikala jan alizateagatik egunero, zuaitz frutalak edo non daude, eta badaude fruta pila bat zuk lortu dezakezula, ze bertako natura dauka. Anitza da, ez? Bai, oso anitza da, eta topa dezakezu edo non gauza edo alimento pila bat, ez? Bizirauteko, ezer gabe, hondartzan bizitzen, denbora oso luzez, ez? Eta hondartzan bizi zinen, eta non egiten zenuen denda batean edo? Eraskotan, batzutan dendan, gero denda askotan ez zenuen erabiltzen, ze egiten zuen bero handia.
Orduan gero txabolak bazeuden eta askotan lagunak egiten zenituen arrantzaleak edo hor bizi zen familia bat, pues Brasil daukan partikularitate bat dela kriston desberdintasun ekonomikoak daudela. Hori barrualdean igual izango da nabariagoa. Bai, eta ere kostaldean, baina kostaldean ikusi dezakezu, bueno, Latinoamerika osoan oso hurbil daudela desberdintasun horiek. Daukazu espazio bat non jende dirudunarentzako espazioa den, eta muro bat bereizten du favela, villa edo botere adkisitibo gutxiagoa dukaten pertsonak elkarrekin bizitzen dira. Baina oso desberdintasun handian, ez? Bai, eta... Pegatuta, baina ez zer ikusirik. Bai, adibidez kostaldean zonalde turistikoa dela, diru asko dago, baina hori badago oso gaizki banatuta. Orduan lana dagoen tokietan, asentamentu pila bat sortzen dira, barruko aldeko jendea etortzen delako lanera kostaldera, baina gero lan egiten dute en condiciones esclavas, gaur egun esklabismoa Brasilen jarraitzen du beste era batetan. Merkantilizazioa pertsonekin izan zen, orain da errekurtsoekin, eta hori hondartzan jende asko bizitzen da. Eta ni nire bidaian ere, hondartzan nire bizitzea erabaki nuen, beraiekin eta beraien esperientziak ezagutzeko, beraien bizimodua konpartitzeko, lagundu alizateko altzen einean, asko ikasteko beraiengan, ze azkenean ere joaten zara pentsatzen batzutan bertara laguntzera joango zarela, ni gizartetzaile bezala joan nintzen holanaz. Eta hori asko aldatu zen, ere asko ikasi behar izan dut. Lagundu baino ikasi, ez? Egin zenuen. Bai, asko, pila bat. Eta zer zen ikasi zenuen gauzarik baliotsuena? Nik uste desapego bat izan nuela, erabat nire pentsamenduekin, nire kulturarekin, hori nire balore guztiekin, ez? Gehien bat, sistema politiko, sozioekonomiko, neoliberal, kapitalistarekin, orduan nik ere guzti horrekin apurtu nahi nuen, autosufizientzia bat bilatzen ari nintzen, errespetu handiagoan bizitzea nirekin, munduarekiko, nire estereotipo, prejuizio horiek apurtu nahi nituen ere beste pertsona desberdinekiko, klase eta rol sozial horiekin ere apurtu nahi nuen, guztiarekin apurtu nahi nuen. Orduan asko ikasi nuen gehien bat horretaz. Atzean utzi nuen nire bizitza osoa eta baloratzea, gehien bat baloratu izan dut, hemen izan dudana guztia asko baloratu behar dugula, baditugu kriston privilegioak, ez? Eta gauza basiko horiek oso desmano geratzen dira, ez? Giza eskubideak, ez dira existitzen. Basikoa dena, beste leku batzuetan dira kriston privilegio batzuk, ez? Bai, ura izatea, ez? Txorrota ireki eta ura izatea, janaria... Gainera mikroio gabeko ura, ez? Hori da. Bueno, ere askotan gaixotu egin naiz, zer gura edateagatik, baina ere, hori, beraien bizimodua izan nahi nuen ere, ez? Egun askotan, egon naiz beraiekin bizitzen hor beraien etxeetan askotan, ze jendeak kalean ikusten bazaitu, beti sartuko zaizu beraien etxeetara, gero igual egongo zara aste bat, hilabete bat beraiekin bizitzen, izango duten guztia, naizta ez ere izan, zure mailan eta platerrean ez zaizu ezer faltako. Esaten duzuna, ez? Kanpotik norbait etortzen baldin bada, eta laguntza behar baldin badu, beti igual lagundu behar diogu, ez? Laguntza eskatzea ere zaila egiten zaigu, ez? Orduan esaten duzuna, ez? Igual norbait laguntza eskatzen baldin badago, lagundu beharko diogu, ez? Bai, ere adibidez, Argentinan, gero Brasiletik bidaiatzen egon ostean joan nintzen Argentinara. Eta Argentina konformatu eginda nazio berri bat da, ez? Ez ditu 200 urteko nazioa da. Eta konformatu eginda mugimendu migratorioetaz. Bueno, herrialde kolonizatuak izan dira, orduan inbasio asko izan dituzte, bai kolonian gero ere migrante edo exilioan joan diren okzidenteko hainbeste pertsona, eta asiakoak, eta afrikakoak, eta bueno, mundu osoko jendea, ez? Bertan afinkatu eginda. Eta orduan superirekiak dira, eta beti laguntza eskaintzen duten, ikuste beraiek ere bizi izan dutelako hori. Beraiek jende asko jaso dute, eta aldi berean Argentinako jendea bertako egoera ekonomikoagatik beti migratu behar izan du ere.
Baina nik ere hemen uste dut kanpora joaten zarenean ere gero pues itzultzean igual jendea ez du Frakaso, hainbeste. Ikusten dute igual frakaso moduan, ez, Bai. askok, igual? Eta horregatik ikusten dugu berdina, ona datorren jendea, ai pobrecito edo ez dakit. Ai bai, ona datorre babestuko dugu gurea. Eta ez dugu lertzen hori dela aniztasuna ere, naiz eta jo gure tradizioak eta gure kultura babestu nahi izan, hori normala dela. Egon behar da beti bidea trantsizio eta transformazio horietara, ez? Kultura harremanetarako, ze horiek beti emango digute pues, un avance. Para mí es un avance, es parte de la vida, ez? Transformarse, no? Orduan, pues han hori oso ondo ikusten da, horregatik ondo jasotzen dute bisita, ze ikusten dute aukera bat pues, beraien gauza preziatuak erakusteko, konpartitzeko, eta zu pues, aberasten bazaituzte, beraiek ondo sentiko dira, zuk eramango duzulako Brasileko esperientzia politori, pues, espandituko duzulako, ez? Zein anitza, zein polita. Bai, baina bai alde batetik nik uste bai bilatzen dutela, bera, pues, zu irudi polit bat izatea erageratzerekin, baina nik uste ere gehien bat eske jende oso ona da. Bere izaeran dago, ez? Bai, da karakteristika oso konkretu bat, Brasileko herria da oso alaia. Beti da aukera bat ondo pasatzeko, ala egoteko, barrez egoteko, musika eta dantza egiteko, ez da estereotipo bat esketa benetan, iristen zaren momentuan kontuatzen zara. Ze polita, nola bizi duten, ez dakit, bizitza, hain erraz badirudi, ez? Naiz eta igual egon egoera politiko super komplexua eta pobrezia imagina ezina, oso azkar transformatzen dute pentsamendu negatiboa eta hori ere nik uste izango da, nik uste eraman dudan gauzari politena, baliotsuena, da positiboa izatea. Ez bete esaten dute, ez kezkatu dena ondo dago, tutu behin. Eta horrela aurkezten dira, tutu behin, sempre tutu behin, tutu xoia, tutu bon, beti. Eta gero, noiz egin zenuen transizio hori, noiz erabaki zenuen, bueno, pues Brasil utziko dut eta joango naiz Argentinara. Pues eske ni oso harrapatuta nengoen. Eta ni joan nintzen, proiektu sozialak egitera, pues, esklusioan zeuden gazteekin, helduekin lan egitera, gero hasi nintzen musika eta antzerki eta interbentzio soziala egiten, kalean, gero, pues, nire bidaia joan zen horrela, pues, oso asko barneratzen estatuetan eta herrialde horretan, ez? Eta harrapatzen, aukera asko irekitzen ziren. Eta ni proiektu sozial nomada bat nuen, ez? Pixka bat de intervención soziokulturaleko proiektu bat, itinerantea. Eta zen musiko ambulanteak, ez? Eta momentu batetan nik konturatu nintzen, asko geratzen ari nintzela Brasilen. Osea, ni maite mindu egin naiz Brasiletaz, eta ni itzuliko naizela badakit. Igual gustatuko litzaidake bertan bizitzea denbora luzez izango banu. Baina ere ni beste Latinoamerika osoa ezagutu nahi nuen, eta pena ematen zian, geratu naiz hemen harrapatuta eta ez naizaterako. Orduan, nire aita ezagutu nahi nuen ere, oraindik ez nuen ezagutzen, bera Liman Perun zegoen, orduan, Perura joan beharko naiz. Baina ez negoen prest. Beraz ekien zu han zeundela? Berarekin kontaktutan zeunden? Bai, nik iritsi nintzenetik esaten nion, joanen naiz, baina ez dakit noiz. Eta joan zen pasatzen urte bat, 2 urte, 3 urte. Orduan ja momentu batean, banoa, baina joango naiz Beruntz. Orduan hasi nintzen jeisten eta ni momentu honetan bidaiatzen nintzen beste 2 lagunekin, 2 neska, 3 neska ginen Argentinakoa eta Venezuelako neska batekin, 3 abeslariak, musikariak eta geunden gure saltxan, bidaiatzen 3, superpozik, 8 hilabetez egon ginen elkarrekin bidaiatzen hor. Nik egin nuen autostop. Nire bidai osoa izaten da adedo. Autostop egiten. Orduan joaten ginen mantxo. Eta ere, bidaian kotxe batetan sartzen zinenean, apatean, etorri gure etxera, ez dakin ora, eta desbiatzen zinen, orduan mantxo, joan ginen jeisten, eta joan behar ginen Uruguaira, Rio Grande du Norten, Rio Grande du Sur, da justo fronteran dagoen estatua, Uruguairekin eta Argentina eta Paraguairekin.
Eta joaten ari ginen Paraguaira, lehenengo, gero Uruguaira, eta hor lagunarekin autostopa egiten esan genuen, jo, ez ziren kotxeak pasatzen gure norabide eruntz, ez? Gora zen Paraguai, bera Argentina, Misionesen zen. Eta, Misionesen Argentinako zonaldea, ez? Eta esan genuen, jo, pues ez da inor goruntza, eta zer egiten dugu, bueno, eta kamioi guztiak jaisten ziren justo beruntz. Eta denok Buenos Aires, eta kamioiak pitatzen ziguten, ezakizea etorri gurekin, etorri, eta bueno, destino, guk ere bat ginen, ala, zer esango digu gaur eguna, betutxori bat aruntza guazen. Eta, orduan, esan genuen lagunekin mega guazen, moneda bat botako dugu, eta kara da, eta kruz, bueno, orduan atera zen Buenos Airesera. Orduan, igo ginen kamioian, eta justo kontua da, beste lagun batzuk bazetuzela gurekin, eta baina joaten ginenez, pues, beti bereizten ginen, pues, binaka taldetan, ezakize, baina lagunak geratu ziren atzean, eta gu gauden beraiek itxaroten esateko, atera dela Buenos Airesera goazela, etorri gurekin ela joan, ez? Azkenean jende guztia momentuan erakitzen zuen, ez ni gora, ez ni hemen geratzen naiz. Eta nola da adibidez horrelako, kurioso iruditzen zait, ze azkenean hori talde batetan joatea eta bapatean taldeko zati bat erabakitzea zerbait eta bestea zerbait, eta pentsatzea, bueno, pues igual pertsona hau ez dut berriro ikusiko. Hori egunero gertatzen zen. Jende askorekin, azkenean ere konexioak egiten dira asko errazago, asko ere azkarrago eta bizitzen dituzu intentsitate askorekin, ze igual bihar ez duzu berriz ikusiko. Eta hori polita da eta ere oso bortitza ere askotan. Ni orain nire lagunekin ere bidaian Iruneska hauekin topatu ditut Txilen, gero elkartu ginen beste Perun, gero berriro Argentinan bat etorri zen agurtzera Euskal Herrira etorri aurretik. Orduan distantziak txikiak dira. Osea, zuek hiru ere bereizu zineten. Bai, gero bai. Buenos Airesera joan, gero bereizu zineten. Bai, bueno, momentu horretan, geundela biak, ni Zabaleri deitzen zen Venezuelako neska hau. Atzetik etortzen zen Natali eta Luki. Dela beste lagun bat Argentinakoa, Buenos Airesekoa. Eta justo gu ja, 30 minutu geunden hori itxaroten eta ziren iri. Bueno, guazen, eta jasango dira. Zu Zabaleri, eta biak geratu ziren hor. Beste biak, bazuden atzetik etortzen beste kotxe batetan edo ere adedo, ez? Eta gu geunden beraiek itxaroten, Buenos Airesera joateko, esateko, oie, Buenos Airesera goaz, gurekin etorri edo zure kabuz jarraitzen duzu. Orduan, justo hasi ginen montatzen zen, azkatu ginen itxaroteaz, igotzen ari ginen, justo esan genuen, bueno, venga. Eta gelditu zen lehenengo, kamioia gelditu zen. Esan zigun, Buenos Airesera noa, etorri gurekin, orduan, igo genituen gure gauzak, gu bidaiatzen ginen instrumento, motxila, florekin, denetarik ero. Pelutxean, laguna pelutxe batzukan, sorteko pelutxea, bazera ban ere, txaurakeriak. Eta ni koko bat eraman jarraitu nahi nuen kokoa jaten eta Argentinan ez dago koko horik ez. Igual Paraguayen bai, baina por si acaso nire kokoan eraman, asko gustatzen zaidala kokoa. Orduan, lagunak iritsi zirenean, geunden igotzen eta etorri zen kamioi bat, eta justo bazeuden jende pila bat, obrero pila bat hor kamioiaren gainean, eta hor gure lagunak, Bitu. Eta orduan esan genien, mesez, bagaude Buenos Airesera joaten, eta lagunak esan zuen, batak esan zuen, bueno, zuekin no, eta besteak esan zuen, ez ni jarraitzen dut Paraguaira. Orduan laguna jaitsi zen kamionetik, igo genuen bere motxila eta sartu ginen Buenos Airesera. Eta hor... Eta momentuan erabaki zuen, ez ni banoan, ni jaizuen. Bai, momentuan, 2 segundu, 2 kamioiak geldirik eta presarekin. Hor, errepide erdian. Holakoak izaten ziren, Bueno, beste historio kontatzeko horrela... Nik imaginat, abenturak eta azkenean oso jende eroa, baina zentzu politean. Bai, noski. Eta gero eta gehiago joaten zara erotzen ere, azkenean. Baina kontua da, joan ginela Buenos Airesera, bertan bereizi ginen, egon ginen hilabete terdi bizitzenan lagun asko genituen, bidaian beste lekuetan ezagutu genituenak, eta... Ere hori da beste sare polit bat sortzen da. Ez bakarrik ezagutu dituzunak beste lekuetan, baizik eta zu esaterakoan iristen ari zarela herri batera edo hiri batetara,
lagunak oso azkar mugitzen direla, eta behitu, badago ezakin hor, nire laguna, nire familia, ezakize, eta beti lortzen duzu leku bat. Osea, eta Argentinatik orduan, Argentinan Agustin ezagutu eta berarekin geratu zinen, edo elkarrekin joan zineten Perura? Ez, nik ezagutu ginenean geratu nintzen bere etxean bizitzen, horrela gainera, iristen zara bere etxera, couchsurfing ezakit ezagutzen duzun, ere da bidaiariak zure. Aplikazio bat edo, ez, orduan utzen dizute etxean gelditzea doainik, ez? Bai. Orduan, olako batetan bazegoen bera ere, beste jende bat etortzen zen etxera, beti jasotzen zuen jende berria eta etxe oso handia zen, eta hor geratu ginen, hilabete eta erdi uste dut, nire lagunak, eta ni 3 hilabetez. Eta, momentu batetan, harremana, gustora geundela eta horan, baina nik eski jarraitu behar nuen. Orduan, beste agur bat bezala, bidaian izan ditugun hain beste agur moduan, izan zen, Agurtu zineten. Agur. Eta joan nintzen Perura. Eta bera geratu zen Kordoban. Prest euden. Bai, ez dagoen prest, baina azkeneko momentu esan nuen, ez naiz joaten orain, justo maite mintzen hasian nintzela, ez naiz inoiz joango. Hasek esan nuen, joan zaitez zure aite ezagutzera, ja da momentua, joan iritsi nintzen, eta hor etorri zen nire bila, eta oso polita izan zen, nire aita ezagutzea, familia, nire jatorria ulertzea, nondik natorren ez, azkenean, nire aita bera artista da zine, teatro, antzerki eta zirko aktore eta direktorea, eta bizimodu ere oso mugitua izan du, eta beti proiektu askoetan, zirko soziala egiten Peru osotik, beraien kultura eta tradizioak besteko eta impulsatzeko, ez? Eta bultzatzeko. Orduan, bere lana oso interesgarria zenan, ni geratu nintzen berarekin lanean, eta ideia zen bera eskolan ikastea, eta zirko sozialan. Bera antzerki eskola bat, ez? Zirko sozial eskola bat. Bai, bera da autonomoa da, eta joaten da proiektu askorekin lanean, ez? Eta esan duzu, asko ulertu nuen, gero esperientzia horrekin asko ulertu nuen nire izaeraz edo nire sustraietaz edo naizen modukoa naizela konturatu nintzen, hango egoera ezagututa, ez? Eta zergatik diozu hori, Sol? Adibidez, nik hemen ez dituen gauza batzuk ulertzen, ezakit, forma kulturalak, ez? Eta ara iritzerakoan, nire familiaren oso maitakorrak ziren, oso sentsibleak, gorputza, barazilen bezala, Perun ere, erabiltzen dituzten hitzak eta oso poetikoak dira, eta ni beti olako sentsazio bat nuen, ez? Nahi nuela, eta ez nuela topatzen sentsibilitate horretan, ez? Gero ere, janaria, jateko modua, ni gustatzen zait limoian zebitxea da, bertako plater oso goxoa, eta ni hemen jatzen nion denari limoia, dakite donon jaten eta beraienera, oso zaratatsuak zirela, eta kalean zarata pilo bat, denda ambulanteak eta kotxeak da kriston desmadrea honekin konparatuz, eta zarata hori gustoko nuen, adibidez, koloreak, soinuak, musika, dantzatzeko era, dena. Eta lehenere geratu zen galdera bat hor zintzilik, esan duzu eta errepikatu duzu orain, ez? Zarata konstante hori.
nola lortzen duzu bilatzea lasaitasun puntu hori, zarata guzti horren barruan? Edo zaratasun horrek ematen dizu lasaitasuna? Pues nik uste zela meditazio bat bezala, zu konektatzen zarela, pues geratzen zarela soinu batekin igual, eta zure barneko soinuan geratzen zara, eta deskonektatzen duzu, baina eroso sentiarazten ninduen, bizitza. Modu batetan hemen Bizirik. dago, ezakit, mucha calma. Niretzako da pues, oso monotonoa zarata. Eta han zarata, inbeste zarata, soinu, ahotsa, jendea hizketan, edonon, inork ez zaitu ezagutzen baina hitz egiten dizu, edo mona bat iristen da eta hasten da zurekin hizketan eta aur bat, eta arma lio, ez? Eta hori gustatzen zait. Bizirik sentiarazten zaitu igual, ez? Bai, eta sistema gustatzen zait gehiago, naiz eta oso sistema korrupto politikaren aldetik izan, jendea moldatzen da eta biziraupena aurretik dijoa, ez? Tradizioak ere oso askoz barneratuagoak jarraitzen dute. Zakit, adibidez hori, etxeetan familia guztiak elkarrekin bizitzen dira, eta eraikitzen joaten dira beraien gainean etxeak, orduan... Kuriosoa, ez? Hori entzuna daukat ere. Osa, igual, diru pixkat baldin badute, pixu bat egin, eta gero, diru gehiago lortzen badute, edo leku gehiago behar baldin badute, goruntz, ez? Eraikitzen dute haien etxea. Bai, eta adibidez, bere seme-alabak aurrak izaterako, aurrak askoz ere laizterago izaten dituztela, eta seme-alaba asko dituztela normalean, depende ze klase sozialea den. Joaten dira eraikitzen hori pisuak eta bizitzen dira aurrak, seme-alabekin, eta familiak oso handiak dira, aitona amonak, orduan beti dago etxean barruan, bizitza pila bat, auzoak ere badauzkate bizitza asko, eta adibidez beste aukera bat da, igual ez daukate hezkuntza formalean egoteko aukera handirik. Baina haien artean bai, ez? Erakusten ditutela... Beraien ikasten dute etxean ofizioa, igual oso laiztera hasten dira lanean, baina oso erraz manilatzen dira, badakite gauza basikoak ikasten dituzte, nola eraiki zure etxea, nola jarri elektrizitatea, nola apainatu ura eta argia. Bai, eskolan erakusten izizuten gauzak, ez? Bai, eta hori ni ere jakinda eta ulertuta etortzen naizen lekutik natorrela eta privilegio batzuk izan ditudala eta aukera batzuk ikasteko eta ja base bat dudanan, bertea joatea errazago egin zait ere, eta hori apreziatu dut. Naiz eta jakin, bertan, errealitate horretan jaiotzea, bizitzea, oso arrotza dela zentzu batzuetan, baina gero baloreak edo aberastasunak beste gauza batzuetan topatzen dituzula. Baloreetan, ez, gehien bat. Eta hori, gauza gutxirekin pozik egon alzarela, hori apreziatzea ere garrantzitsua da, ez konformatzea, baina bai humiltasun hori izatea niretzako baliozkoa da, ez? Eta orduan Sol, noiz erabaki zenuen Peru utzi, hango etapa bukatu eta beste leku batera joatearena? Bueno, ni nire familia ezagutzearen prozesu horretan eta nirekin nire barruan murgiltzean, nire emozio okulto horietan, ze azkenean zure aita ezagutzen duzunean berriz ere, emozio polit eta emozio ezain politak sortzen dira, ze azkenean egon zen abandono bat, ez? Eta bera ere ez zegoen prest harremana benetan eta bere responsabilitateak, bere ardurak kargu egiteko. Orduan ni desenkantu bat izan nuen ere horrekin, eta konektatu behar izan nintzen asko nire etorkizun berriarekin, zenik imaginatzen nuen igual familia bat erekiel nuela, eta igual galtutako denbora hori berreskuratuko genuela, eta imaginario guzti horiek, nahiz eta bidaien ikasi ezin duzula ezer eta espektatibak eta planeatzen duzun hori beti apurtzen zaizula, hori izan zen askoz bortitzagoa, ez? Orduan, apurtu zitzaidan pixkat nire... Eskema edo. Bai. Eta pieza horiek berriz ere hartzen joan nintzen, eta joan nintzen 2 hilabetez eskola batzuetara lanean, eta gero
sanazio edo bakarrik egoteko etxetxo batean hilabete bat geratu nintzen hausnartzeko. Eta barrurantza benetan begiratzeko egin dituen ayahuasca prozesu batzuk ere, pues, bertan medizina andinoa eta indigena gaur egun mantentzen da eta pertsona asko joaten dira medizina horiek edatera eta frogatzera, pues, barne autokonozimiento bat ekartzen dizutelako eta luzidez konkretu bat, pues, zure arazoak lantzeko, ez? Orduan egon nintzen prozesu horretan, horrela nuen, pues, Perun geratzen banintzen, bertan bazuden eskola batzuetan lan egiteko proiektuen aukera. Baina proiektu horiek azkenean hori bidaian, pues, aukeratzen baduzu bide hori formalagoa dena ere, non lanpostu batetan zaude, zen normalean bidaiatu nintzen oso autonomo, ez? Lan egiten nuen hemen eta han, baina nire kabuz. Artesaniarekin, musika eta artea antzerkia egiten, klaseak eskaintzen, baina beti oso informala. Lotura gabe edo. Bai, konpromezuak limitatzen nituen nire denboran. Astero edo hilabete batetarako, baina... Bai, baina ez denbora luzez. Eta Perun eskaini ziaten zirko eskola batetan lanean egotea eta arte eskola batetan aurrekin proiektu bat kurrikulumaren barne. Orduan hori ja urte osoko lana zen, eta ni Agustin, ere aurreko laguna hor utzita neukala Argentinan, pues hizketan jarraitzen ginen eta gogoak nituen berriz ere, hori elkartzeko edo ikusteko. Bai, ea zer gertatzen zen, ez? Eta ni gogo horiek gutxitan izan ditut bidaian. Egia esan beti joan naiz aurreruntz eta atzera banoa egon behar da beste arrazoiren bat, baina hori ez bihotza kontua sentimental hauek normalean aldentzen nituen, ze ni banaukan oso argi, nire bidaia nengoela eta objektiboak beste batzuk ziren, ez? Gehien bat lan sozial bat egitea eta profesional ni bezala eraikitzea. Eta proiektua batzuetan, gehien bat permakultura komunitateak, espazio komunitarioak, etan nire hazi bat landatzea. Bai. Orduan, baina momentu horretan, hor zerbait egon zen, non ni behotza irekiagoa nuen, eta benga, pues orain, maitatzeko presnago, eta gauza batzuk utziko ditut talde batetara, eta saiatuko naiz beste prioritate bat ematen. Eta hor, elkartu ginen, eta bera antropologia ikasten ari zen, bere azkeneko urtea, orduan ni bera amaitzeko urte bat geratu ginen bertan instalatutak bere etxean, eta gutxi gora bera Argentinatik bizkat bueltak ematen, ikasketekin, lanean, Txilera joaten, baina ja finkatuagoak bertan, bera amaitu arte, eta amaitu zuenean, igual pentsatzen ari ginen ez ona etortzea, ni gogoak nituen, nire aite ikusi nuenean, ere beharrean ikusi nintzen nire amarekin berriz ere, eta nire familiarekin berriz ere topatzeko, eta gauza batzuk aklaratzeko ere, ez? Infantzian, azkenean, aita bat ez egoterako momentuan ere, ni erruak, ez? Aurrak zara, orduan erruak bat ez nizu, amari, ez izango zen gure bizitza Perun, eta igual Perunen geratu izango banintz, nola izango nintzen, eta orduan nik ere itzuli nahi nintzen amarekin egoteko, eta barkamena eskatzeko ere, barkatu batzutan igual bota etzen diozulako kulpa, igual amari, zergatikan ez izun utzi zure aita ezagutzea, movida hauek, ez? Orduan, esan nuen, banoan nire amarekin besarka danti bat emateko, zeren nire amak piztu zuen hor barruan zerbait nik Perun nengoenean, eta azkenean bortitz izan zen, eta nire ama nirekin egon nahi zuen, baina ezin zen etorri, orduan, distantziak zailak izan dira familiarekin, ez? Hainbeste urtez, 6 urtez. 6 urte, ez? Eta horrelako esperientzia fuerteak biziz, ez? Horrelako, zaila izan behar da familiatik, hain urrun, egotea gainera mugikorri gabe esan duzun moduan, ez? Bai, eta nien naizela pixkat desastrillo, bera esaten zidan, joango nahi zure bila edo behin, joango gara oporretan, baina nik esaten nion, ama, zuk hartu hegazkina leku batera eta nik joango naiz. Bai. Baina bera ez zen horretaz fidatzen holan, beste eskema bat behar zuen, oporretara joateko. Eta orduan, ez gehien nuen inoiz konkretatu, baina orduan nik esan nuen, bale, aurten noa, baina banengoen bikotearekin, orduan bikotea
formalagoa izan behar zen, bera paperak lortu ahal izateko. Orduan ezkondu ginen, baina ezkontza prozesuen papera izan zen urte batekoa. Orduan hori luzatu izan zen, pila bat. Oraindik ez ditugu amaitu paperak, baina, bueno, horregatik ezkondu ginen eta etorri ginen, pues, etorkizun berri bat irekitzera, hemen familia ikusteko gogoekin, baina ere lagunak ikusteko gogoekin, hor gaude. Hor zaude. Eta orain pozik zaude hemen, Sol? Bai. Bai. Onartzen ere, egoera, pozik, pozik nik uste bai nagoela, gustora. Sentitzen duzu orain momentua dela hemen egoteko, eta ikusiko guzu zein guzun etorkizunean, baina orain momentuz, gustora hemen. Bai, gauza guztiak azkenean eraman gaituzte hemen geratzera, eta duzu beste gauza handiagoen kontra borrokatu. Oso ondo, Sol. Mila esker elkarrizketagatik. Zuei aukeragatik eta oso gustora sentitu naizela. Eta zorte on zure proiektu guztietan. Mila esker. Eta hurrengora arte. Vale. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.